eta ondoan gaude, hemen kirol guztietako eta kirol mota ezberdinetako txokoak jarri dituzte bai umeak eta bai ere gurasoak disfrutatzeko, deskantzatzeko eta umeak energia gastatzeko. Hemen ikusten dugu esgrima, voleibol, saskibaloia, aurkil gurpildunekin, gimnasia, taekwondo eta hainbat kirol beraz disfrutatzeko, Sanferminak ere beste modu batean bizitzeko eta gozatzeko. Goazen ikustera. Norekin gaude hemen? Kaixo, ni Amaiur naiz eta urte batzuk daramatzat beste kide batzuekin batera Nafarroako kirol egokituen federazioan parte hartzen hemen kirolariko horrentzako gune honetan parte hartzen. Zergatik ikusten zu garrantzitsua txoko hau gehitzea kiroleen arlotan? Hori, nik uste dut oso garrantzitsua dela, alde batetik ritmoa pixka bat jaisten da, beste kirol batzuk askoz ere ezagunagoak dira eta hemen etortzen direnean aurrak beti azaltzen diegu hori ze kirol den, ze den erabiltzen ari direna, ze pertsonek praktikatzen duten kirol hori. Orduan, alde batetik beti dago hasierako azalpen modukoa eta egia esan da ere bai urtero ez da ohikoena, baina bai ematen duela aukera bat, gurpildun aulkietan baldin badijo aur bat parte hartzeko, edo zein necesidad edo baldin badauka, asko zer aukera gehiago ditu parte hartzeko beste gune batzuetan baino nik uste. Eta urtero eskertzen dute eta oso pozik, egia esan. Eta txikiek ze harrera izaten dute, ze izarrera? Denetarik dago, nik uste dut, baina orokorrean oso baikorra. Eta gero, federazioak ere uzten du materiala institutuetara eta askotan etortzen diren aurrek ezagutzen dituzte jada kirolak edo materiala erabilia dute. Baina orokorrean, batzuetan aurrei beldur pixka bat ematen aldia, aulkiera erabiltzeak, baina orokorrean nik uste dut oso baikorra dela eta horrek gero ziur daukala eragin bat ikusten dutenean kirol paralimpikoak edo egokituak ziur euren begirada irekitzen dela ere. Hemen jarraituko duzu, aipatu zu ere egiten dituzuela halako jarduerak Sanferminetik kanpo, baina Sanferminetan egongo zarete egunero hemen?
uste dut federazio guztiok egoten garela 4 egun. Eta gu aurten egongo gara 9-tik 12. Osea, geratzen zaizkigu, hori gaur eta bihar. Hori da. Bueno, disfrutatu egun hauek. Vale, mila esker. Agur. Norekin nago hemen. Nire familiarekin Vale, eta zure izena zein da? Leire. Eta Leire, ze kirol guztia probatu dituzu ja? Ez. Zeintzuk probatu dituzu? Oraindikan ez da bat, baina egingo dut saskibaloia. Vale, orain arte egon zara pixka bat begiratzen, eta zeintzuk deitu dizute arreta? Hau, eta beisbol, eta esgrima. Eta esgrima ere, pixka bat ikusten egunero ikusten ez diren kirolak dira. Eta orain zoaz saskibaloira jolastea? Bai. Normaleaz, egiten zu kiroleren bat? Bai, saskibaloia. Horregaitik zoaz saskibaloira, Eta zer moduz adibidea Sanferminak izaten? Oso ongi, oso divertigarriak. Etorri zara hemen edo da lehenbiziko aldia? Lehenbiziko aldia, bai. Bueno, disfrutatu eguna eta saskibaloia eta eta beste kirol batzuk ere. Bai. Agur! Padres y abuelos cansados. Si tu contador de cuánto falta ha superado. Norekin nago hemen? Unai, saioa, Apeio, eta nondik zatozte? beratikan, Hirurok? bai, hiruek. Eta zuen lehenbiziko aldia hemen Sanfermietan? Ez, etortzen gara urtero. Gero etortzen zarete, eta Bai. zer da Sanfermietako gustokoena? Zakit, dena. Dena, Sanfermietan gauza asko daude, ezta? Eta zurea? Bago zerbait hor zehatza? Ez, dentik gustan zaitu. Zerbait zehatza? Nik bai, nire zehar gustan zaizkit honez. Eta orain hemen etorri daude kirol asko, kirol mota asko jolasteko. Zuek ze kirol mota aukeratu zu hemen jolasteko? Zer egin zue? Zakit. Pizka dentikan. Denetan, guztietan egin duzue jolas? Bai, guain bertze batzutara joten gara probatzera. Bale, eta zein probatuko zue? Guain saskibaloia. Zuk? Ni gehienak egiten bio faltatzen gimnasia eta hori saskibaloia. Eta zein da gehien arreta ditu dizuna edo? Zabet, pues, gimnasia zinez ez dutina. Bueno, hemen da una probatzeko, ezta? Eta gero zer egingo zue? Bakizue edo ez duzue? Ez dugu planik, bitxatu. Bueno, disfrutatzera, ez? Eta gozatzera, disfrutatu. Aio!
Igorentzat, esta canción, la bonita de Kansas City. Ilargia. Utaroro desiratzen duen ez zure ondoa, behartean zuganako maitasun sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. Muévelo. Bueno, norekin nago hemen zure izena? Nire izena Oiano Laso da. Eta zu hemen zertan zaude txoko honetan? Hemen taekwondo lantzen ari gara eta pizkat jotzen diote pauari edo manopla ditzen dena eta orduan jotzen diote eta baita daukate zirkuito bat egiten dutena eta gero jotzen diotena. Oso ongi dago, animatu behar zarete egitera. Hau da, lehenengo urtea egiten dela hemen taekwondo edo? Ez dakit zenbat urte daramaten hemen lantzen taekwondo, baina lehen geuden beste leku batean eta aurten leku honetara etorri gara. Eta nola da lekua hobeto? Hobeto. Askoz hobeto dago zeren lehen irristatzen ziren eta hemen ez. Hemen hobeto dago orduan, animatu behar da, zarete. Venga, superondo. Eta orain da arte etorri den umeak nola bizi izan dute txokoa? Oso ongi. Energia asko daukate umeak direlako eta oso ongi pasatzen ari dira gurasoak eta aurrak. Bueno, superondo, espero dugu eguna ongi jarraitzea eta egunak ere. Hori, Mi esker. zerregatik. Eguzkia itxasoan itzaltzen den bakoitzean. Baze, altza! Energia gastatzeko eta kirola egiteko txoko hau deskubritu dugu hainbat kirola eta gune dituzte probatzeko, jolasteko eta ongi pasatzeko noski baietz. San Ferminetan ere da momentua umeekin disfrutatzeko eta beraiek ere gozatzeko. Beraz, honekin bukatzen dugu, mi esker.
Agur! Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.